Hauxe, gaur gauetan eskaini diguten bigarren erretreta doinua, gogoratu mendeurrena duela plaza honetan doinu honek egun berezia zalantzarik gabe, gasteiztar guztientzat, erretreta doinu hau urtero hemen entzuten den doinua da, eta aurten ere noski ez dute hutsik egin, ez trompetari ez atabalariek ere. Bigarren ordula ordeneko ikuskizunaren txanda orain, gaur hemen entzungo duguna, Arabako gazte abesbatzaren saioa izango da. Araba ahotsetan elkartearen baitako abesbatza da, eta hauek gaur hemen helburu argi bat dute, sortzetiko helburua, alegia abesbatza musika eszenatoki berrietara eramatea, eta horrez gainera ikuspegi berritzaile eta dinamiko bat eskaintzea hori dute helburu, gaur horixe da erakutsiko digutena, eta gaurkoa gainera estraineko zentzungo dugun doinua izango da. Arabar suita, hain justu ere, Josu Elberdinek espreski gaurko sortutako doinua. Arabar kantutegia oinarri hartu eta horrelaxe sortutako doinua izango da, orain hemen entzungo duguna. Hortxe dira, Basilio Astulezen esanetara, neskamutiko hauek guztiak, agintariei agurra luzatu, eta adi astera doazeta.
moduan, Arabako gazte abes batzak eskaini digun, Arabar Suita, Josu Elberdinek espreski gaurko gau berezi honetarako sortutako doinua, Arabar kantutegiko doinu desberdinetan oinarritutako Suita, Arabar gazte abes batzak eskaini diguna. Oraintxe gaueko 9:30 gain-gainean ditugu eta une batetik bestera geure harreta Arabako Foru Aldundiko eraikin honen balkoi nagusian jarriko dugu. Hortxe ikusten dugu Arabako gazte abes batzeko zuzendaria Basilio Astulez jauna, eta gogoratu gaurko doinu hori Arabar Suita Josu Elberdinek sortua dela. Esan bezalaxe, gaueko 9:30.